Arrastion, hasiko gara osoko bilkurarekin. Ez daukagu akta eginda, pare bat pertsona bajan dauz eta ez du eman denborarik akta egiteko, beraz, hurrengo osoko bilkurarako egongo da. Hasten gara beraz, atal erabakitzailearekin lehenengo puntua. Barkatu. Betirez, hemen 3-4 puntu dauzkagu bete beharren aitortzarekin, beraz, egiten dugu betilez banamanan egin beharrean, egiten dugu interbentzioa behin ondo baderitzozue, eta gero ja bosketa banamanan, bale? Lehenengoko puntua, lehenagoko bete beharrak aitortzea Euskaltegia, 152/2019 expedientea. Punto número 1, reconocimiento de obligaciones, facturas de Euskaltegi, expediente 152/2019. Bigarren puntua, lehenagoko bete beharrak aitortzea A2. 152/2019 expedientea. Punto número 2, reconocimiento de obligaciones, facturas A2. Expediente 152/2019. Hirugarren puntua, lehenagoko bete beharrak aitortzea Lapset. 152/2019 expedientea. Punto número 3, reconocimiento de obligaciones Lapset. Expediente 152/2019. Laugarren puntua, aurrekontu gabeko zenbait fakturen lehenagoko bete beharrak aitortzea. 152/2019 expedientea. Punto número 4, reconocimiento de obligaciones de facturas varias sin presupuesto. Expediente 152/2019. Mila esker, Emilio. Bueno, estos 4 reconocimientos de obligaciones se dio cuenta de ellos en la correspondiente comisión, por lo que se traen a pleno para su aprobación. Mila esker, Juantxu, Teresa, Jonez, Manuela, Willy. Ez dugu zer esango berezirik, baina, gitxienez, gure iritzia ez dela gure gustuko hau, eta, besterik gabe, beste atetan esandakoa, antzeko zerbait jasotzea gustatuko litzaigukela, besterik ez. Zondo, mila esker, badau beste ezer, pasako gara bakoitza banan boskatzera bai aurreratzen dizuet adosena hau dala azkenekoa, hau ja desagertuko da, eta espero dut beste batzuk ere desagertzen joatea aitortza hauetatik. Beraz, lehenengo puntuaren aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak, lehenengo puntua onartzen da. Bigarren puntuaren aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak, bigarren puntua onartzen da. Hirugarren puntuaren aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak, hirugarren puntua ere onartzen da. Eta laugarren puntuaren aldeko bozkak, kontrakoak, abstentzioak, laugarren puntua ere onartzen da. Euskera, hezkuntza eta kultura atalera pasatzen gara, 5. puntuarekin. 5. puntua, euskera erabilaren plana. Punto número 5, plan de uso del euskera. Leire. Aurreko urtarrileko batzordean diktaminatu genuen puntu hau, naiz eta abenduko batzordetik planaren zirriborroa ezaguna izan, baina, pizkatxo bat honen planaren hildoak azalduko ditut. Zein testu ingurutan gauden argi izateko, datu batzuk aipatu nahi ditut lehenengo eta behin. Eustatek 2016an jasotako errolda datuen arabera, sopelako biztanleen 46,83ak euskaldunak ziren, 24,2ak ia euskaldunak, eta 29,05ak berriz erdaldunak ziren. Udal langileen artean egindako ikerketa baten ondoren, honako datu hauek jaso ditugu. Udal langileen erdiak baino gehiagok 3. hizkuntza eskakizuna egiaztatuta dute, eta gainerakoen artean gehienek 2. edo lehenengoa dute. Hizkuntza eskakizunik egiaztatu ez duten langileak 6 besterik ez dira, 81 langileetatik. Lan eginkizunak euskeraz egiteko gaitasunari dagokionez, langileen 62ak euskeraz lan egiteko oztoporik ez dutela esaten dute.
Eta 20% zenbait eginkizun euskeraz egin dezaketela. Aipatu duten oztopo nagusia, terminologia eta administrazioko hizkera teknikoaren zailtasuna dira. Ahozko eta idatzizko erabilerari dagokionez, 60%ak ahoz euskara gaztelania baino gehiago erabiltzen dutela diote. Idatziz berriz, 8%ak bakarrik erabiltzen du euskera. Honen ondorio nagusia zera da. Langileen hizkuntza gaitasuna nahikoa izan arren, kasu gehienetan, dokumentu bat sortzeko orduan gaztelania izaten da aukera nagusia. Inertzia, ohitura, lan karga ez gehitzeagatik, hauek dira ematen dituzten arrazoi nagusiak. Beraz, testuak itzuli egiten dira. Gehienetan, langileek beraiek itzultzen dituzte beraien testuak. Langile gutxi dira itzulpen zerbitzura testu kantitate handiak bidaltzen dituztenak. Euskeraren legean garbi esaten da herritarrek euskera eta gaztelania erabiltzeko eskubidea dutela eta administrazioek bermatu behar dietela eskubide hori. Beraz, legearen oinarririk funtsezkoena zera da, hizkuntza eskubideak herritarrenak direla eta administrazioari dagokiola eskubide horiek betetzeko neurriak hartzea eta betetzen direla bermatzea. Beraz, datu guzti hauek kontutan izan da, aurkezten dugun Sopelako udalaren euskeraren normalkuntzarako planaren helburu nagusiak 2 izango dira. Sopelako udalaren esparru guztietan euskera ere zerbitzu hizkuntza izango dela bermatzea. Horrela, herritarrek Sopelako udalarekin dituzten harremanetan euskera zein gaztelera erabiltzeko daukaten eskubidea bermatuko dugu. Euskera ere Sopelako udalaren lan hizkuntza izatea, ahoz zein idatziz. Horretarako prestakuntza eta baliabideak udal langileriaren esku jarriko ditugu. Helburu hauek gauzatzeko lan ildoak honako hauek izango lirateke, laburbilduz. Zerbitzu hizkuntzari dagokionez, euskeraren presentzia eta erabilera indartu egingo litzateke herritarrekin dagoen ahozko zein idatzizko komunikazioan. Horretarako, besteak beste honakoak proposatzen dira. Herritarrak euskaraz egitera gonbidatzen dituzten ikurrak orokortu, udalaren barruan, txantxangorria, euskaraz hitz egiten da txartelak mahai gainean. Euskarazko errotulazioa eta ikus-entzunezkoak indartu egingo dira. 2 hizkuntzak erabiltzen direnean, euskarazkoari lehentasuna emango zaio. Argitalpenetan, publizitatean, albisteetan eta jendaurreko ekitaldietan euskararen erabilera bermatu egingo da. Web orrietako eta sare sozialetako edukiak euskaraz ere egotea bermatuko dugu. Herritarrentzako arreta-guneetan dauden idazki guztiak hizkuntza bietan daudela bermatuko dugu. Lan hizkuntzari dagokionez, euskararen erabilera areagotu egingo da. Barne komunikazioan eta lan tresnetan euskararen erabilera ohikoa bihurtuko da. Euskararen erabilera areagotu komunikazio idatzian, hau da, udalak langileen esku beharrezkoak diren bitartekoak jarriko ditu, inprimakiak, idatzi ereduak, trebakuntza, aholkularitza. Euskararen erabilera areagotu ahozko komunikazioetan, lan esparruan entzuten den hizkuntza udalaren irudia ere baita. Euskarri informatikoen euskarazko bertsioak egotea eta hoien erabilera sustatuko da, eta kanpoko erakundekiko harremanetan, bai erakunde publiko zein enpresa eta hornitzaile pribatuekin euskararen erabilera areagotu egingo da. Mila esker Leire, Juantxu. Sí, bueno, vamos a votar a favor del plan, pero sí ya se comentó en comisiones que sí se echan falta, como todo presupuesto, como todo plan, requiere de un presupuesto, de unos responsables que tendría que haber unos nombres y apellidos para saber a qué tenemos que acudir, y luego un seguimiento del cumplimiento de los objetivos, de forma que se pudiera reportar a la oposición cuál es el grado de cumplimiento y si es el caso de las medidas correctoras que hubiese que implantar. Echamos en falta eso, pero por lo demás creo que Bildu ya hizo esa propuesta y sin más vamos a votar a favor, pero echamos en falta un poco eso en el plan. Teresa, ¿cómo estás? Venga. Vale.
Creo que ya sabido por todo que los socialistas hemos estado siempre en todos los grandes acuerdos que se han producido en este tema desde el año 82. En todos hemos hecho nuestras aportaciones y este plan que se nos presenta, digamos que es un fiel reflejo de una trayectoria en materia lingüística que ha venido desarrollándose tanto en el Parlamento como en juntas, como en distintas instituciones. Nosotros lo que queremos, y en este plan creo que se plasma suficientemente, queremos compatibilizar derechos. Lo que no queremos es enfrentar derechos. Y en este sentido nosotros ahí vamos a estar, porque defendemos la legalidad, es decir, defendemos la cooficialidad tanto del euskera como del castellano. Defendemos la libertad lingüística de los ciudadanos, porque ningún ciudadano puede ser obligado a que utilice un idioma u otro, sino que libremente lo elija, porque no cabe la imposición ni la obligatoriedad. Eso sí corresponde a las instituciones y así este ayuntamiento lo tiene en cuenta, el amparo de los derechos lingüísticos y la salvaguardia de estos derechos. Y estos derechos tienen que garantizar la igualdad de oportunidades para los ciudadanos y para garantizar la igualdad de oportunidades a las personas que quieran acceder al empleo público. Por eso creemos que es fundamental adecuar los perfiles lingüísticos a la realidad social, que es cambiante día a día. Hay que irlos arreglando, hay que irlos adecuando para que los ciudadanos, que son los principales beneficiarios y protagonistas, puedan ser atendidos, como bien ha dicho Lere, en cualquiera de los idiomas que elijan. Esto no puede hacerse así alegremente. Tiene que ser forma de un plan, como es el caso, y tiene que ser de una forma racional y buscando la máxima eficiencia. Entonces, hay que solucionar las disfuncionalidades que se hayan observado o las que se vayan observando, y creo que hay que hacer especial incidencia en la formación, en este caso, de los empleados públicos para que puedan atender esas necesidades. En ese sentido, creo que el plan tiene un desarrollo largo. A partir de ahora, el desarrollo se irá viendo y a partir de él se irán analizando la trayectoria, y ahí estaremos para intentar corregir las disfuncionalidades o aportar en positivo ideas que lo mejoren. El tono ha estado bien, es que ricasco. Jon. Denu batera Sopela está de acuerdo con lo que se ha expuesto en las anteriores intervenciones. Estamos a favor del desarrollo del plan del euskera. Votaremos a favor. Mila esker. Manuela. Sí, nosotros también no tenemos ninguna duda. Vamos a votar a favor. Es que ricasco. Willy. Bueno, guk esan genuen komisioan eta balorazioa komisioan egin genuen. Hildo horretan komisioan esan genuena neurri batean errepikatuko dugu hemen. Balorapensako egiten dugu, kritikoa ere atal batzuekin, baina bueno, beste neurri batean ere kitzailea. Baztertu dugu emendakina sartzeko aukera. Ez dugu sartu emendakinik, batzuk lotuta ikusten genituelako horrekontuarekin edo errepetearekin, eta ez da momentua horretaz emendakinik sartzeko. Gero pizka bat igual gehiago luzatuko duta. Ditugu zenbait zalantzak eta besterik gabe hemen mairatuko dugu hobe beharrean edo ahalik eta plan osoago bat egiteko. Alde batetik, Leirek ere komentatu duen bezala, langilekin hitz egin da, langilek baloratu dute, langileen inkesta egin da, baina bueno, langilek zerbitzu bat ematen diote herritarrei eta askotan interesgarria izango litzateke ere halako plan bat egiteko neurri batean ere herritarrek udalaren erabiltzaileek zer pentsatzen duten horretaz. Ez da bakarri, nik uste dut oso ondo egiten dudala, nik euskaraz komunikatzen naiz, baina igual zerbizioa jasotzen duena, daukat beste perspektiba bat. Orduan uste dugu hori ere aurrera begira erekigarri izan daiteke, ezta? Erabiltzaileen ikuspuntua. Ikusten ditugu batez be 3-4 puntu ahulagoak eta komentatu nahi ditugu hemen. Arduradunak. Hemen daude neurriak, ondo daude, orokorrean, bueno, ez gara sartuko fintzeko hau bai edo hau ez, nortzur dira arduraduna, nork izango du ardura, nork izango du lana, neurri horiek aurrera eramateko, norengana jo daiteke ez badira gozatzen, arloko zinegoitzia ez du guzti. Enba bezalako elkarte bat, gobernu batzordeak eta langile komitearen artean osatutakoa, hori ez da hemen agertzen, eta bueno, gure uste ez da utxune bat, ez da arduradunak ez agertzea.
Beste utxune bada aurrekontuak. Horregatik hemen ez dugu sartu emendakinik, baina hainbat neurritan esaten da formakuntza, trebakuntza, materiala, hori egiteko diru bat behar da, eta ez da aipatzen. Uste dugu hori ere utxune badela plan honetan. Hirugarrena, ez da utxune, baina plan guztietan beti dago zailkapen, zentzu dira premiazko neurria, bigarren mailakoa, hirugarren mailakoa, batzuk lortzeko epe laburrean, beste batzuk erdiko epean, beste batzuk epe luzean, eta faltan botatzen dugu hori. Azkenik, eta gure ustez igual kritikarik importantena, udala ez da bakarrik udala. Udalak hainbat erakundekin akordioa ditu, udalak hainbat zerbitzu eskaintzen ditu enpresa batzuen bidez, eta jendeari berdin zaio udala izatea edo udalaren pean dagoen enpresa bat. Eta uste dugu ere bide hori landu behar dela. Komentatuko dugu positiboa dalako. Kritika ere egin dezakegu beste batzuetan baina positiboa. Aurreko ostiralean, Kursio Kulturetxean, Telsius, txirrindulari elkartea, aurkeztu zen. Txapo euskerari emandako trataera, zorionak, oso ondo, oso orekatua, euskerak presentzia eta piso handiak izuen, akoratu ziren txirrindulariak euskalduna ziren, oso ondo, zoritxarrez dugu eta jakin badakigu hori bezalako beste ekitaldi askotan, ez da udaletxea, baina udaletxearen babesean egindakoak euskararen erabilera esan da de tierra y tráganos. Orduan, hori faltan botatzen dugu, alako plan batean ere zabalago izatea. Hau guztia esan da, tristea litzateke, badago plana, aprobatzen da, eta 4 urte barru itxingo dugu. Ondo egongo litzateke, gobernu taldearen aldetik kartxa konpromiso urtean behin, segimentu bat egitea, zelandoaz neurriak, aprobatuko dira, orain, gauzatu dira, ez dira gauzatu, egitea segimendu bat urtero. Hau guztia esan da, askoz gehiago da, batzen gaituena, banatzen gaituena baino, askotan erabiltzen du esaldi hori, eta bilduk, bere zalantzekin, bere kritikekin eta emendakin ezartu gabe, gu baietza emango diogu plan honi. Eskerrik asko, Willy, Leire. Batzordean aipatu nuen bezala, erabilera planaren garapena aurrekontuetan aurreikusita dago. Badaukagu partida bat aurrekontuetan euskeraren arloan 11.000 eurorekin osatuta. Eta erabilera plana garatzeko badago ere kontratatuta enpresa bat, Ulibarri Euskaltegia zehazki, erabilera plana horren garapena eramaten ari dena. Erabilera planaren garapen horretan, gaur dakarguna da, erabilera plana berez, helburu batzuk, lortzeko asmoarekin, helburu horiek lortzeko proposatzen diren ekintzekin eta bar, baina Ulibarri Euskaltegiarekin kontratatuta daukagun zerbitzu hori, berez, zerbitzu horrek badauzka neurriak, badauka euskerazko batzorde bat osatzeko funtzioa, trebakuntza saioak emateko bete beharra, hau da, bata bestearekin osatuta dago. Agian, zuek esaten duzuen bezala, ez dago saldagai kuantitatiboak zehaztuta planaren barruan, baina gero errealitatean egiten da. Euskera batzorde hori osatuta dago langileez, euskera teknikariaz, eta ni neu zinegotzi moduan batzorde horrenkidea naiz. Orduan, organ hori formalki ere, naiz eta planaren barruan aurreikusita egonez, errealitatean aurrera eramaten dugun zeo zer da, eta nolabait lotuta dago planaren garapen horren kontratu horretara ere. Orduan, onartzen dute planteatzen dituzuen gauzak, agian planean ez dagoz batuta, baina beste dokumento horretan aurre ikusten direlako. Baina, edozein kasutan, nire asmoa arduradun moduan momentu honetan, oneri jarraipen bat ematea da, hemen nagoen bitartean, horren berri okiko dozue euskerazko batzordean puntualki, eta bainotxoet, hau 4 urtetarako plana da, orduan horrek ere eramango gaitu ohitura horiek sendotzen eta hurrengo planari begira
planteatutako gauzak. Ikasitakoa, eukitako esperientziak ere, balio izango du, urrengo plana hau baino, bueno, hobea edo behintzat errealitateari igual, errealitatera egokituagoa. Bale? Mi esker Leire, Juantxu, Teresa, Jon, Manuela, Willy. Ez, bale, bozkatzera pasatzen gara, 5. puntu honen aldeko bozkak. Bale, aho batez onartuta gelditzen da. Argibide sustapen eta kontrolatalera pasatzen gara, 6. puntua. 6. puntua, presazko mozioak halakorik bada. Punto número 6, mociones de urgencias si las hubiera. Presazko mozioren bat aldugu. Ez, aurrera jarraitzen dugu, 7. puntua. 7. puntua, jarraian agertzen diren alkatetza dekretuen berri ematea. Punto número 7, daciones de cuenta de los decretos de alcaldía siguientes. Guzti hauen berri emon da batzordetan, beraz ez dakite galderaren bat baldin badago hauen inguruan. Ez, bale, 8. puntura pasatzen gara. 8. puntua, erregu galderak eta mozioez erabakigarriak, rogos, preguntas y mociones no resolutivas. Bale, norbaite galderaren bat. Jon? Arratsaldeon denori. Como en ocasiones anteriores, realizaré una breve explicación antes de exponer las preguntas. Son 3 preguntas. Una es, en relación, bueno, voy a empezar de la más reciente a la que hace más tiempo que planteamos. Hemos solicitado una información en noviembre de 2018 y se nos ha contestado información sobre unos determinados documentos y expedientes. Se nos ha contestado que debe individualizarse la petición de los documentos o expedientes a los que se quiere tener acceso. Por lo tanto, pues con fecha 15 de enero, es decir, hace 15 días, solicitamos el listado completo de los programas informáticos de gestión municipales. Entonces, bueno, la pregunta es muy sencilla. Hace 15 días pues nos gustaría saber cuándo se nos va a responder esto. La siguiente es, hemos solicitado por primera vez en octubre, después en noviembre, por tercera vez en diciembre, el informe completo de resultados del presupuesto participativo para 2019 y, bueno, de momento seguimos sin recibirlo. También la pregunta es cuándo recibiremos ese informe completo de resultados. Y, por último, hace ya mucho que solicitamos el informe suscrito y firmado por el técnico redactor, por el asesor jurídico redactor, sobre nuestra propuesta de reagrupamiento de suelo dotacional en Sopela. Es que en el pleno del 28 de marzo de 2018, el señor alcalde nos aseguró: se os enviará el informe firmado. De eso hace 10 meses y tampoco tenemos noticia. También quisiéramos saber cuándo se nos contestará. Es que ricasco. Oso ondo. A la primera, el ayuntamiento, como bien sabes, tiene la obligación de suministrar la información que tiene sin que ésta esté elaborada, ¿vale? Por lo tanto, los programas informáticos municipales, tal y como lo solicitáis, no es una información que esté elaborada como tal, no hay un tratamiento estadístico de tenemos este y este. Por lo tanto, esa información no se puede suministrar. En cuanto al presupuesto participativo, está dada orden de que se os facilite el acceso. Por desgracia, como he dicho, las 2 personas que lo tienen que hacer, pues ahora mismo están de baja. No sabemos hasta cuándo, además, pero está ya mandado. Es decir, y os puedo, por ejemplo, sí que os puedo facilitar cuáles han sido las propuestas y tal. Eso no hay ninguna pega, porque yo las tengo. Pero bueno, lo otro no puedo porque no sé hacerlo. En cuanto al reagrupamiento, tienes toda la razón. Ha sido un error mío, no os lo he pasado. No obstante, también aclarar,
tenéis el informe sin firmar, vamos, y estuvisteis reunidos con el redactor del informe y os explico el informe. Es decir, lo único que va a cambiar es que al final del informe aparezca un garabato o no, por lo tanto, es decir, conocéis cuál es la motivación por la que no se puede hacer un reagrupamiento de parcelas tal y como solicitáis, habéis tenido acceso a ese informe, quiero que quede claro, habéis tenido acceso a ese informe, yo me comprometí a daroslo firmado y no lo he hecho y eso es error mío, o sea que me lo apunto y vamos, lo solicito ya. Mila esker. Besteren bat? Willy? Bueno, bat laburra, eta ez badago erantzunik orain, beste momentu batean emateko aukera egun badago. Egun hauetan Urko inguruan, Urko kopaduran, hainbat inosketa lana, zuaitz mosketa, zuaizka, landaritza mosketa egiten ari da. Bueno, gogoan izango dugu guztiok leku hori ez dela gune berde bat besterik gabe, eta bere momentuan egindako birtsortzeko lan bat, padura oso bat, bertoko landaretzarekin eta birsortzeko berriro, ezta? Egoera txarrean zegoen gune bat, biziarazteko berriro. Orduan egiten ari dira un honetan sekulako, bueno, ez naiz kapasa baloratzeko, baina hori, zuaitzen mosketa, bedarra mosketa, erabiltzen ari dira irizpide, uste denok ulertzen dugula, ekologikoak nolabait esateko, ze bere momentuan suma ekologia taldeak edo prestatu zuenean gune hori, esan zuen argi eta garbi, hor egin behar zirela, mosketa bereziak eta helburua ez delako parke bat egitea, baizik eta birsortzeko gune bat. Bueno, comentaba, nuestra duda, si ahora no hay respuesta, pues no la hay, pero no la hay porque no se puede dar, no porque no se tenga. Es decir, si la hay, a veces están haciendo unos trabajos relativamente significativos de poda, tala, cortar hierba, césped, arbustos en la zona de Urco. En su momento está claro que no era un parque al uso, sino era una recuperación de una vega natural, y ya en su momento, cuando se hizo el informe, se presuponía que había que dejar varios años, han pasado, sin que los humanos haríamos burradas, entiéndase, y iba a decir otra palabra más despectiva, pero vamos, pero que luego sí que había que hacer esas cosas con criterios ecológicos, porque es la recuperación de un humedal. ¿Se están haciendo o ha sido a la brava? Quiero decir, ¿cómo se está haciendo esa poda, esa zona? Vale. Printzipioz, egin beharko lirateke, bere momentuan enpresak esan zuen moduan. Ni ez naz honetan aditua eta galdetuko dut, printzipioz ematen dut holan egiten ari direla, baina bada espada galdetuko dut eta dituko dizuet esateko. Ez dakit, ez litzake holan izan beharko. Ez daukat orain erantzun konkreturik, ze eske zait burutik pasatu beste modu batetan egiten egon daitezkenik, baina bada espada galdetuko dut. Vale, besteren bat, ez? Bat, bi eta hiru. Plenoa honekin bukatutzat emoten dugu, mila esker, udal langileak joan daitezke, eta ez dakit publikotik galderaren bat baldin badago,